Udazken honetan, Euskaraldiaren bigarren edizioa izango dugu. Azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean, milaka belarriprest eta ahobizik hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa soziala egingo dugu. 15 egunez, Euskararen erabilera handitzeko asmoz, eguneroko inertziak astinduko ditugu. Duela 2 urte demostratu genuen bezala, uste baino jende gehiagorekin egin baitezakegu euskaraz. Euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egin nahi dugun 16 urtetik gorako herritarrek hartuko dugu parte euskaraldian. Ariketa praktikoa denez, euskara ulertzeko gai izan behar dugu, eta ariketa egiteko moduaren arabera, ondorengo 2 roletako bat aukeratuko dugu. Ahobizi. Ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo dut une oro. Kideek ulertzen ote duten ez dakidanean, lehen hitzak beti euskaraz egingo ditut. Ulertzen badute, hala jarraituko dut. Batzuetan zaila izan arren, elkarrizketa elebidunetan ere euskarari eutsiko diot kideek ulertzen duten. Belarriprest. Nire gaitasun eta aukeren arabera erabakiko dut euskaraz, noiz eta norekin egin. Baliteke, ulertzen duten guztiekin beti euskaraz ez egitea. Baina dakitenek niri une oro euskaraz hitz egitea nahi dut, eta horixe eskatuko diet modu esplizituan. Aurtengoan gainera, herritar askok, mota guztietako enpresa, kirol eta kultur elkarte, saltoki eta erakunde publikoetan osatzen ari diren arigunetan egingo dute ariketa. Herritarren ariketa erraztu eta babesteko, entitatek ere hartuko dute parte beraz. Aurtengo berrikuntza nagusia da arigunea. Euskaraz lasai aritzeko gunea. Euskaraz hitz egiteko aukera bermatzen da une oro bertan, eta arigunea osatzen duten kideak, ahobizi edo belarriprest izango dira. Ohiko taldez gain, herritarrekiko harremanetarako kanpo ariguneak ere izango dituzte entitateek. Euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiteko, herritarrek belarriprest edo ahobizi gisa emango dugu izena euskaraldian. Rola aukeratzean, gakoa jokaeran dago.